Ici, vous êtes en présence du caillolar Dol Hadubi, en cours de restauration. Donc, ce projet a un volet sauvegarde du patrimoine, puisque chaque caillolar est restauré à l'identique, c'est-à-dire que les murs resteront en pierre, les pierres seront jointées et le toit seront en bardeaux. À terme, ces caillolars seront des abris gratuits pour tout randonneur ou usager de la montagne. Le caillolar Dol Hadubi abrite une colonie de chauves-souris pendant la belle saison. Donc nous avons le projet de leur faire un petit abri, un petit hôtel. Et enfin, le projet a un volet économique de valorisation. D'abord, en incitant les personnes qui visiteront le caillolar d'aller également visiter le caillolar d'Ardacochia qui se trouve à 3/4 d'heure de marche par le GR10, caillolar qui est occupé l'été par les bergers qui fabriquent leur fromage. Marmaohan itzulian nahi ginuzke filtratzu ezagik. Baina horren iteko behar ginen denek kasuin. Badia laborariak, emetzen dituzte behiak, ardiak, eta potoka handana bada, eta egehiena. Hara, ez ditu desagainatu nahi, ihatziak ere badia. Badia ihistariak, arrentzariak badia, eta jendeak kugi eraiki dina. Eta horik nehor ez desagaina aziz, behar ditu ezari, eta dener ezauta azi leku hoi. Eta xora garria bita. C'est vrai que ce lieu-là est magique, extraordinaire de beauté. Et comment le faire connaître pour le protéger, et si ce n'est qu'en le mettant en valeur à travers des œuvres d'art. Liburu bat atera dugu zuhaitzak eskualegian, izenekoa. Hortan agertzen dira 41 zuhaitz mota eskualegikoak. Oianekoak dira. Baina ere sartu ditugu fruitudunak. Eta bereziki, gerezia eta sagarrak, sagar mota guziak. Nahi behitugu jendek eta gaztek eta ikas ditzaten horien izenak eta horien berezitasunak ikus ditzaten. Zenako komiki hori egin duzu artzaingoari buruz? Ba, hori nahi zuten beren ofizioa erakutsi.
Nahi zuten arzainek erakustea nola bizi ziren mendian, eta nahi zuten erakustea ardi baten bizia. Jogila dela iduridu, baina ardi baten bizi begietarik ikustea arzainen mundua. Eta gero hasten izte izten, mementoan ari izte izten, gasna egiten. Nik ez dut behirik, ez dut pentserik eta eneik, eta ordean, hala, ni badut bakarrik ene tropa, eta ordean, negua behar baitut pasatu nunbait, ordean, beste norbaiten etxen joiten iz, eta pagatzen dut ortako, eta gero maiatzean, hop, joanen izgoiti. Ez dut aipatu armanta. Armanta bada sekulako minazilua. Dan badira, bazen, zurgin tokia eta zurgina eta hostia. Hoi inbauten ikuste luzai den bidia eta armantako eta minazilota. Hori ite marima da sekula, nor nahi ikusten lako da, baina loria garriko lekia da.